Kaixo lagunok, hementxe gara berriz ere. Gaurkoan, Eleonor gure lagunarekin etorri gara. Eleonor eta hiruok hementxe gaude zuen zai. Hala, eta ze motatako txontxongiloa da, Eleonor? Eleonor eskularru txontxongiloa da. Eskularru txontxongilo bat. Ezagutzen zenuen? Gutxi gora bera. Nola egin dezu, June? Eleonor egitea oso erreza da. Bai? Bai, baina eskura ditugun elementuekin egin daiteke. Hala, erakutsi. Bai, begira, hemen jada batzuk prestatuta dauzkagu gerosiago erakusteko. Bueno, Eleonor hemen utziko dut, bale? Ez molestatzeko. Gelditu zaitez, gero berriro aterako gara, Eleonor. Begira, eskularru txontxongiloak egiteko hemen goikaldean daukagu poliespan bola bat. Izan daiteke beste forma batekoa baitere, nahi izan ezkero, honek kanpai forma du, baina bueno, beste aurpegikera bat izango litzateke. Eta azpian duena, badakizu zer den hemen azpian, euskarri bezala duen hau. Ni badakit, komuneko paper tutu bat. Hori da, komuneko paper tutua da, bai. Biak elkartu, kolarekin pegatu, horretarako kolatxuri erabili dezakezue, eta gero pintatu egin ditugu. Behin hori egin dugula, hemen eskua sartuko dugu eta horrela manipulatuko dugu gure txontxongiloa. Pentsa, jo. Egia esan oso polita da, June. Baina, ikusi, ni masillarekin entorren gaurkoan, masillarekin jolasteko gogoz. Ai, ene, Karmele, eta masillarekin zer egin nahi zenuen? Txontxongiloren bat, eskularru txontxongilo bat adibidez, atera dezuna, da... Bueno, zu lasai, badakizue, masillarekin ere egin daiteke. Bai, baina beste aukera bada, desberdina. Ai, zendo? Nahi izan ezkero azalduko dizuegu pixka bat gainetik eta gero zuek erabaki. Nola egin nahi duzuen. Eta nola da hori? Begira, lehenik eta behin behar duzuen materiala, begira, hemen daukagu gure euskarri edo izango dena, honekin lan egin behar bai dugu. Bai, ikusten duzuen bezala hemen makiltxo bat daukagu. Eta hemen gaikaldean gure burua izango den, poliespan bolatxoa. Moztuta? Bai. Hemen alde batean zatitxo bat kendu diogu, beste aldean beste zatitxo bat, eta gero hemen ahoa bailitzen irikidura bat egin diogu. Ikusten duzue? Lehenik eta behin horrelako formadun poliespana horrelako forman bihurtu behar duzu, Eta masillarekin zengo dugu, June? Masillarekin gero, pixkanaka eskuan erabiliz, bai, gainkaldean jartzen joango gara, gehituz eta gehituz, materiala gehituz. Materiala gehituz, gozada bada, ikusi, kutu masilla. Wow, bai, plastilinaren oso antzekoa da, ez da? Ni pila gustatzen zait modelatzea, eta horrela eskuartean izatea oso erlajagarria da. Hori da, eta gainera gauza oso politak ateratzen dira, eta zuk nahi dituzun formak sortu daitezke, pixkanaka. Baina hasieran oso garrantzitsua da, poliespana bolaren gainean jartzen dugun, masilla hori ondo zapaltzea, bi material ezberdinak ondo uztartu daitezen. Horrela esan dezagun, horrela gutxinaka eta pazientzia hondi, dana estaliz. Dena. Hasiera batean dena estaltzen dugu, eta gero hemen daukagun zulo hau, gure txontxongiloaren aurpegia eratzeko izango da. Hor jarriko diogu bere sudurra, ezpainak, begiak, dena hemen barruan sartuko diogu. Eta ikusiko duzu betetzen ari zareten enean nola forma hartzen doan gure aurpegikera. Eta hori gero eskularru txontxongiloaren burua izango da. Horixe. Gero tela bat jartzen diogu eta listo, masillarekin ere egin dezakegu. Ze ondo, nahi badezu egin dezakegu hori eta gero beste baten masillarekin. Baita ere. Hemen badaukagu adibide bat ikusi nahi balmazuen masillarekin egindakoa. Ikusten duzuen bezala, hau horrela eginda dago. Gure lagun beltxaran hau. Ikusten duzue? Hau masillarekin dago eginda, baita ere, bai, pixkanaka, gehituz joan gara hor, masilla eta formak ateraz, belarriak, sudurra, begiak, eta behin gorra gelditzen denean, materiala lehortzen denean, gainetik pintatu, eta gero, pixka bat bere izaera edo nongoa den edo ikusteko, bere erropak jantzten dizkiogu eta horrela ikusten dugu, txontxongiloa pixka bat gehiago, ez? Nongoa den, nondik datorren, izaera bat ematen diogu. Pentsa zer nolako masillaz egindako eskularru txontxongilo ederra. Hori da. Bueno, hori aukera bada, Karmele, hori ere egin dezakezu, baina agian gaurkoan beste teknika ikusiko dugu. Tira eta beste baten, masillarekin egingo dugula zin egiten didazu? Egingo dugu. Orduan, konformatzen nahi. Ea.
Bueno, orduan ikusi duzue masillarekin egin daitekeela, baina esan bezala, gaurkoan poliespanbolak eta tutuak erabiliko ditugu. Bai, orduan zer behar dugu? Hasieran esan bezala, poliespanbola eta tutua elkarrekin itxatxi, bai, eta gero margotu egingo dugu, edozein pinturarekin, akriliko edo tenperarekin, bai? Guk kasu honetan marroia aukeratu dugu, marroi kolorekoa egingo dugu, bai, ados. Eta gero, zer beharko dugu baita ere, gorpuzkera eta egiteko? Eleonorrek tela badauka. Hori da, tela jarriko diogu, orduan baita ere tela beharko dugu, bai? Guk kasu honetan batelatxo hau aukeratu dugu. Ze polita. Hori da, begiak ere jarri beharko dizkiogu, ilea, bai, elementu ezberdinak gehituko ditugu besteetan egiten dugun bezala, bai gure txontxongiloa sortzeko. Eta zagatik ez dugu egiten. Benga, has gaitezen, begiekin edo hasiko gara? Nik agian begia jarriko dizkiozuk, zergatik ez dizkiozu ezpain batzuk egiten. Bale, horretarako kartulina bat erabiliko dut. Ados? Bai? Demagu... laranja, la rosa, zein gustatzen zaizu, Juli? La rosa gustatzen zait, La rosa koloreko ezpain batzuk egingo dizkiot. Hori da. Eta nik begiak bitartean ikusten duzue, oso modu errazean egin daitezke, gometxak hartuko ditut, eta gero gainkaldean, begiak, horrelako pegatina begiak pegatuko dizkiot, eta horrela, eginda geldituko dira nire begitxoak, nire txontxongiloaren begiak. Margotu daitezke ere, bai, ez da? Baita ere, nahi bali madezue, prestatu dezakezue eta margotu ditzakezue kartulina batean, edo egin daitezke baita ere forma kartulinarekin, eta horiek itxatxi, bai, aukera ezberdin pila badaude. Mira, ze politak. Wow, ze politak. Behar bada, bitan zatituko dizkiot, edo gero rotulki batekin, bai? Ados. Bale. Forma. Eta orain gehitzen joango gara, bai, helduko dezu horrela pixka bat, gauza bat egingo dezuek ere, honek pegatina du, gometxak direlako, baina agian kola pitin bat emango diot, bai, gu badakizue pistola kola erabiltzen degula, bero-beroa botatzen deguna, denboragatik, baina kola txuriarekin zuek berdin-berdin egin dezakezue. Asko zerrezago. Honekin lortuko duguna da, ez erortzea, agian bestela txontxongiloa begi bakar batekin geldituko zaigu, kasuren batean da ez dugu nahi, ez da? Ez, egia esan, bi jartzen bali madizkiogu, bi izan ditzala. Bai. Bueno, horrelaxe pegatuko dugu beste begia baita ere. Bai, pixka bat horrela, eta ez du alde egingo. Hortxe. Ikusi hasi da, itxugartzen. Bai, ez, ageri da zerbait dagoeneko. Espainia ere itxatxiko dugu? Bai. Ea. Gero errotulki batez, bai? Espainak jarriko dizkiogun, handiak. Horrelaxe pegatuko dugu, beste puntu bat emango diogu, ez du asko behar, puntutxo bat besterik ez, bai? Eta hementxe pegatuko diogu, ikusi. Bueno. Errotulki beltz batekin, perfilatu ingo dizkiot. Bale, pixka berago agian. Eleonorrek dauzkan bezala. Hori da, honi ere izenen bat asmatu beharko diogu, ez da? Eta, gainkaldean, ilea egiteko, bakizue gaurkoan zerrekarri dugun, besteetan ere ikusten dut noizbait material hau agertu dala, baina, bueno, bazpare ere berriro errepikatuko dugu. Ikusi, hemen daukagun, zer uste zenuten genuela hemen loreak jarrita edo apaintzeko? Lorontzi eder bat. Lorontzi eder bat dirudi, ez da? Papera da, bai, kartulina papera eta hemen kraft papera edo. Egin deguna da, nola deitzen zaio makina horiek izaten dira ofizinetan eta egoten dira papel zar guztiak denak txiki egiten dituen makina horretako bat. Paper txigortzailea esango dugu. Bueno, hori xebera, bai, adibidez. Hor sartzen dugu papera eta begira denak tira luzeak ateratzen zaizkigu. Bai, ikusten duzue? Bueno, gaurkoan Eleonorri jarri diogu berdea. Honi izena oraindik ez diogu jarri, baina zer iruditzen zaizue kraft papera edo itxasten badiogu gainkaldean. Super polita beratuko. Geldituko zaio hor, guazen probatzea. Ikusingo dugu lehenengo, ea gustatzen zaigun, ondo geratzen zaion, luzegia dan, kendu behar dugun papel pixka bat, edo nahikoa den, bai, begira. Ikustezagun edo, mengo ikaldean. Benetan ederra. Bai, pixka bat kenduko diogu agian.
Eta ja Espainia perfilatuta dazkanean, ezin hobeto geldituko da, ezta? A ber, gure haizeak, moztuko dugu hemen, denak atiatuta gelditzen zaigulako, bestela oso hile luzea da hau, hemengo hau, Moztu beharko dugu horrela, kenduko dugu, pixka bat, hemen beste pixka bat, bale, agian hobeto. Bueno, gero horraztuko diogu bestela, Bai. Horrelaxe, itxatxiko dugu? Primeran. Bale, ados. Hau ere ze kolaberoarekin, edo behar bada lehenago, bai. zelozatiarekin bilduko dugu, ezta? Begira, horrekin. Horrela geldituko da agian apainduta balimazte dukan bezala hilea, ezta? Oso, no? Begira. Hau trukotxo bada, ez? Jakin dezazuten horrela material pila bildu behar duzuenean, elkarrekin alde ez egiteko eta itxasterako orduan errazagoa izan dadin, horrelaxe buelta ematen diogu, bai, ikusten duzue. Eta orain, guretzako askoz ere erresagoa izango da, txontxongiloaren buru gainkaldean kokatzea. Ikusi kasu honetan, kolore berekoa denez zinta oso ondo geratzen da. Bestela, pentsatzen dut zelo, nola da? Ikusten ez den zelo erabili daitekela, ezta? Transparentea, baita ere, bai. Hori hor txepegatzen dugu, bai, horre erdikaldean nahi dugun tokian. Egin daitezken eskularru txontxongiloa. Hori da. Edo bestela apaingarriren jarri daiteke, ponpoiren bat, edo lazotxoak egin, baita ere, guk askotan ez, hile luzea daukagunak ere ematen dugu hemen pintzaren bat, edo zerbait apaingarriren bat ere gehitu dezakegu. Ados? Bueno, eta jarraian zer egin behar dugu? Jarri beharko diogu, gorputza ez da, tapatu beharko dugu, ez? Nun eaman behar dugun gure eskua edo izkutuan gelditzeko, telatxoa jarriko diogu, hementxe horrela. Eta kasu honetan begira, zaldiz beteriko tela aukeratu dugu, bai? Bueno, horretarako tela, erditik tolestatuko dugu, erakutsiko dizuegu, ikus dezazuen, horrela irekita, erditik tolestatuko dugu, eta gero norabide honetan hartuko dugu. Ados. Eta goinkaldean, hemen, erdikaldean hemen, ikusten duzue, alde honen erdian, gutxi gora bera, zulotxo bat egingo diogu. Hortik pasatu behar bai du, gure tutuak. Hau da, txontxongiloaren lepoak, ezta? Hori da. Bai, ea? Kabitzen dan. Primeran, Bueno, horrelaxe hemen pegatu beharko dugu gure tela zatitxo hau edo, gorpuzkera edo izango dena. Ikusten duzue? Bueno, gu hau pegatzen geldituko gara, kolaberoarekin. Eta Espainia perfilatzen. Eta Espainiak perfilatzen, eta gero gure eskutxoak bere eskuak izango direnez, zulotxo batzuk egingo dizkiogu baita ere, bere eskuak moduan edo agertzeko. Ados? Bueno, segituan gatoz, zuek bitartean apuntatu ezazue materiala, eta belaxe gara hemen. Apuntatu duzu materiala? Guk dagoeneko bukatu ditugu gure txontxongiloak. Hemengo hau, Margareta deitzen da. Eta hau berriz, Eleonor, leheno erakutsi dizuegun moduan. Gainera, materialarekin utzi aurretik, esan dizuegu eskutxoak ateratzeko. Gure txontxongiloari telatxoan zulotxo batzuk egingo genizkiola. Eta ikusten duzuen bezala, hementxe daude zuloak. Bertatik, gure behatzak aterako ditugu irudikatuz txontxongiloaren eskuak. Karmelenean aldiz, ikusten duzuen bezala, iskinetatik ateratzen ditu bere bi behatzak, tela zulatu gabe. Eta Espainiak ere bukatu dizkiogu, ikusten duzuen, nola perfilatu ditugun, zein Espain ederrak dituen Margaretak. Eta kolore pixka bat, hemen masaietan ere bai. Hori da, pixkanaka apaintzen joan gara, itxura hau hartu arte. Bueno, gaurkoan beraz, eskularru txontxongiloekin gabiltza. Eta badakizue, Europan eskularru txontxongiloak tradizio handikoak dira. Europako herrialde ezberdin askotan gainera daude pertsonaia ezberdinak.
txontxongilolaritza teknika hau edo lantzen dutenak. Eta aspaldikoak dira, ez pentsa. Baditugu hemen gainea, zenbait adibide ikusi nahi dituzue? Begira. Hemengo hauek, mahai gainean dauzkagun hauek, 3 leku ezberdinetakoak dira. Nongoak dira, Karmele? Ba, nik esango nuke adibidez, Guiñol Frantziakoa dela. Oso ondo, frantziarra da bai. Hemen erdian daukagun hau berriz, Italiakoa da, eta bere izena Pulichinela da, edo Polichinela, erderaz. Eta eskubiko hau? Nor da eskubiko hau? Eskubiko hau Punch deitzen da. Inglaterrakoa. Begira, ikusi nahi duzue? Zederrak diren. Hauek ere, ikusten duzuen bezala, eskularru txontxongiloak dira. Nik hemen barruan sartzen dut nire eskua, behatz batekin, edo 2rekin, edo 3rekin, segun eta lepoaldean ze nolako tartea duten, hor sartuko dut kasu honetan behatz bakarrak abitzen zait, bai. Eta gero, behatz potolo bat jarriko dut eskuaren alde batean, eta gero, behatz txikia eskuaren beste aldean. Eta horrela mugituko da nire txontxongiloa. Baina honetarako ere ensaiatu beharra dago, Eta eskuetan indarra izan behar da. Txontxongilo hauekin normalean manipulatzen dituzte altura batean, ez da? Eskua tente izaten dute. Halako teatrino txikietan. Hori da. Eta gainera bakizu zer, June, 3 pertsonaia hauek bihurrikeri pila egiten dituzte. Eta beraz, beti dabiltza alde batetik bestera mugimenduan. Bai, eta eskuetan makiltxo bat izaten dute, eta beti joka. Dimbi, eta are gehiago. Beti, autoridadeen aurka. Ibiltzen dira, egia da. Edo poliziari, ez? Atzetik, ea golpeka ibiltzen dira, alde batetik bestera. Batzutan, autoridadea den edozerren kontra beti. Oso bihurriak dira egia esan. Eta ez daugarri oso bereziak izaten dituzte baita ere, ez dala? Sudur luzeak izaten dituzte, bai, batzuetan, okotzak baita ere. Eta bueno, egindako materiala, normalean guk ikusi dugun antzerakoa izaten da baita ere, ez da? Bai. Batzutan tailan, egur taila daukate, bai, arpegik ere egur tailan eginda, edo masillarekin, edo halako materialekin. Hori da, eta gorpuzkera batelarekin, guk egin dugu moduan. Eta ikusten duzuen bezala, eskuak kasu honetan, Puntxek egurrezkoa dauzka, orduan elkarrekin topo egiten dutenean, txalo soinu hori ateratzen dute. Eta ez dira pertsonaia bera, baino, elkarren artean ezaugarri berberak dituzte. Tradizioko, Europako, eskularru txontxongilo dira. Hori da. Bueno, jarraian ebali maduze, bideo batzurekin utziko zaituztegu. Bertan ikusi dezakezue, bai Puntx, bai Polichinela, bai Guiñol, eta beste zenbait lagun nolako bihurrikeriak egiten dituzten. Ikusi nahi duzue? Bai, ikusi. Gustatu zaizkizue? Jesus, Puntx eta Polichinela, nahikoa da, ez da? Ikusten duzuen bezala, beraiei ikaragarri gustatu zaizkie. Baina, jazta, Puntx, lasai. Noski, nola beraiek agertzen diren bideoietan, beraien burua txalotu dabiltza. Bueno, gaurkoan zuek ere, Europar tradizioko txontxongiloi buruz zertxobait gehiago ikasi duzue. Baina guri agur esateko garaia iritsi zaigu. Beraz, hurrengoan ere hementxe izango gara. Ados, beste bat arte. Agur!